Ea, banikoa, venga. Bat, bi eta, ez dakit. Nire burua, igeligura bota, ala ez bota. Arriskatu, ala ez arriskatu. Ba, bai, venga, ba. Banikoa, nia. Keskakin nabil. Gure gaurko onbidatua, Joseba Beramendi, bera bota zen bai. Eta ez dakit, ura zekan edo ez zekan. Oantxe galdetuko dio. Ni hemen, bota inbiarnez. Arriskatu inbiar da bizitza. Bai edo ez. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Joseba, ongetorri. Zer moduz? Ongi. Bai. Bueno, esan mene hona izitzeiten zuk piztinara salto intzen duen da, base onura edo etxe onuri ganan? Bueno, goitik ikusten zen. Bai? Goitik saltoan nagoela pixkate erortzeko zorian, baina, bueno, goain ez dakit ongi kubrituko duen. Etzeaina, barruaino etzea iritsi bendik anazea. Ez. Bueno, ondoa ez dugu gitu bintzen. Lanpostu finko bazen duen, ez da? Bai. Eta utzi zen duen, basure arteakin jarraitzeko, ez da? Marrazkilari izateko, ez da? Alaxi da, bai. Urteak dena matzan komunikazio agentzia batean, diseinatzaile bezala, baina, bueno, horrekin batera ere, beti nenbilen, marrazten eta hola, inbat kolaborazioak egiten, eta, bueno, ateratzen ziren gauzak. Eta azkenean, ja lanakin pixkat erreta ikusi nuen, bueno, aukera bat egon zitekela, hortaz bizitzeko edo saiatzeko behintzat, eta gero bakizu. Ez nuen nahi ere, azken momentuan ja hiltzorian nagoela. Behandu egi, ez da? Bai, hori da, hortaz damutu nahi, ez? Eta orduan goxatzen nahi zera, ez da? Bai, esan iteke baietz. Askok ezagutuko duzue, Joseba, Beramendi baino, esprai bezala hori da zure zizena, ez da? Bai, hola sinatzen ditut marrazkiak, eta, bueno, baliteke eta saretan eta erabiltzen duan izena, hori da, orduan, baliteke baietz, bai, baten batek. Bueno, gaur ingo deuna da, azpizuna, ikusiko zue, ondo onduta, perejituta, saltxa berezi baten sartuta, eta arrozare bai, ikutu oso bereziakin. Eta aldi berian, Joseba eta bere lanak ezagutu bituko. Txak! Bueno, esan duen bezala txerria azpizuna prestatuko deu, ikusiko zue gurin eta tomate saltxa batekin, eta ondo onduta. Ikusiko zue, hemen ningo deuna lehendabizi, txerria pixka garbitu, puxketetan jarri, eta hemen dakau jogurra, garan masala, kurrilla, kominua, piperrautza, martorria eta limoia. Ingo dana txikitu, hau birrindura atea, jogurra naztu, eta bertan sartuko dugu txerria. Hor utziko dugu 10-15 minutu, eta goringo duguna da prejitu eta saltxa berezi honetan sartu. Saltxa berezia zergatikan esaten deten? Zergatikan gaur erabiliko dugu koko, olioa, goxatzeko, bai baratzuri, tipulina eta jengibria. Behin goxatuta daudenean, bertara botako dugu, tomatia eta hoi goxatzen danean, martorria puxketetan. Eta hoi gero, ingo duguna da, birrindu, krematu, koko esniakin eta gurinakin. Saltxa, hola, goxu ingo dugu. Eta txerrian, gio hemen gelditze zaigun, jogurra bere espeziakin ere bai, igual pare bat goiara sartuko izio bere potentzia hartzeko. Ados, gio txerria bertan sartu, pare bat irekin txiki eman, eta hoi listoengoa platera aratzeko. Eta lagungarri, ingo dugu, arrozare bai, era berezi batean. Ingo dugu, arroza, saldakin egozi, eta kanelakin. Kanelan ikutu emango dio. Eta hori ingo deuna da gero ja zukatu, bere puntuan da honian, ingo deuna da salteatu, armendolak, maspaxak, baitare tipulina, siapiakin, oliotan dena goxatu, eta hori arrozakin naztuko dugu, eta jarriko dugu arroz berezi hori, beste txerriakin. Onduan. Ados? Osongi. Osongi. Hau esan da, lanian jarri bergan. Ni txerriana jarriko ez martxan, eta zuk hau nola goxatzen jarri behar deun, tipulina txikitu, eta baratzuri 2 edo 3 ale. Bale? Ederki. Zukalden zemuz moldatzea.
Bueno. Zuk bihatza fina, biberdezu, Bai, ezta? bai, Marrasteko eta hori dana, labanare ondo moituko zu. Moldatzen ez hori egunerokoan. Egia da, gustatzen zaidala, nahi sukadaritza gustatzen zait, esaten den bezala nivel usuario. Bai. Nahi jatea, bai, asko egia disfrutatu esan, dut ni jaten, hemen gora baina- etortzen hau, gehiago, zeba, toka jo, hemen gora etortzena gora, pike jo txian itea, o nivel usuario. Bai. Etxian betikua, ikutu berezi batzuk ematizkio, baina egia esan etxian Bai, gurire bai, hoi da. asko erreta, xerra guelta, Bai, eta bai. gero noiz behinka, krematxon bat, oso ziteu berezia, baina holako tinglauak etxian gutxitan ititugu. Norbaiten urte betetzi danian daula. Hoi da. Hoi da. Hau Bueno, nahi duzu, fin-fina? hori nola, gero birrindu ingo deun, ez da infina bihar. Vale. Mostu Ederki. Juliana edo nahi esun bezala, bai, nahiko fina, azkarrago gozatzeko gehien bat, beste gabe. Bueno, hemen ingo deuna da, azpizuna jarri bertan, vale, eta bagoa txerrek itxarraka. Bueno, esan deuna piztinara bota sinala, lan finkoa zen neukala, zelan zendun eta zergatikan aukeratezun bestatik ateratzea. Ba, beira, nik nera matzan diseinu grafikoaren munduan, tontamentien 30 urte pasa. 30. Bai, Diaurtiak, gazte hasi nintzen hortan. Bai. Eta, bueno, denbora hortan ikusi dut pixkat nola joan den aldatzen sektorearen egunerokoa, ez? Hasiera batean, bakoitzak egiten zuen bere lana, jende asko egoten zen olako taldeetan, gehien bat enpresa handietan, ez zait tokatu olakorik, baina kolaborazioak eta egiterakoan beste batzukin, bai, ikusten zen nun. Argazkilariak, bideografoak, produkzioa talde potenteak egoten ziren batzutan, eta hola, eta bueno, jendeak egin behar zuen bakoitzak bere lana. Ja, bakoitzak bere eginkizuna sekan, Bai. ondo finkatua, eta bere artia liberian, ez da? Bai. Baina, guain gertatzen dena, azkenean, teknologia gere, pixkat demokratizatu egin du teknologia horren erabilera, ez? Baina, edo nork egin ditzake, hainbat gauza, bai argazkien erretokeak, eta animazio txikiak, bideotxoak, guain Instagram eta ikusten dituzu, edo nork egin dezake edo zer. Bai, eozein da bezala, guain eozein dijokeia da. Bere plater jartzen ditu, kantua jaisten ditu, nazten ditu nazgailuak, eta venga, dijokei, ez da? Eta hori ongi dago alde batetik, baina bestetik horrek bakarrena da, arlo profesionalean, bertako langilei, gero eta gehiago eskatzen zaiela, ez? Total, hemen edonork egin badezake, zuk ere egin dezakezu. Orduan, prezio berean, gainera, karo, eta gainera gaztetxok etortzen dira, teknologia jakiten, eta esaten du, venga, zu, gau, hemen bai, audiovisualen gertatzen da, azkenian, ez da? Oain kamara juten dira, mikrofonoekin, eta gero behiek editatzen dute, eta azkenian dana beak iten dut, eta lehen talde bat hori egiteko. Bai, eta guai, kazetariek ere badakite soberan hori horrela dela eguneroko kontua, ez? Beraiek ere egin berrituzte hori berriak jaso, idatzi, aldi berean bideoa grabatu, zegero saretan zabalduko da, edo audioak ere podcastean sartzeko, eta bueno, bakizu, pues hori, azkenean prekarizazio galanta. Eta jatzian identifikatua sentitzen, edo kokotean jokatu zen duen, edo zeintzan? Apiskat, ez hori bagarrik, baina, karo, gero, bezeroek ere badakite zer egin daiteken. Eta horban, hasten dira gauzak eskatzen, gauzak oso argi dituzte, eta horban, heltzen da momentuan, hasten zinen lanean, nik esaten duen bezala modo avion, ez? Bueno, zer nahi ezu, handiago ingo dugu, urdina nahi ezu, urdina ingo dugu. Nahi ezu ez dakit nola? Pues hori, eta ez diskutatzen gatirik, ez? Eta ia, inbeste gauza eskatzen dizu, eta hain zehatza, eta hain mehatza, eta baikintzak, eh? Hoi da, bai. Orduan, hoi zen kontua. Eta orduan esan, bueno, azkenean gusturago goten naiz marrazten, hor bai egiten dut, askatasun gehiago daukat momentuz. Baina, bueno, hor ere ikusi behar, guain adimen artifiziala eta olakoak ere baditugu, hola gainetik egalean, eta ikusi behar berze. Guain adimen artifizialak, bai, zuko lau pertsonaje sartzen dituzu, ez diozu komiki bat iteko, eta prestatzizu komiki, igual, ez da? Bai, guaindik ez nahiko genuken, edo bezeroak nahiko luken bezala, baina, bai, potentzial handia dauka. Baina, karo. Eta hori dozela gertatzen da, gero nortasuna galdu iten dala ere, bai. Bai, hori ikusten dugu, karo, guain adimen artifizialak egiten dituen irudiak eta bideoak eta dena, karo, begia egin zaigu. Guain ikusten ditugu bideo horiek edo irudi horiek, eta zen dugu, hau,
artifiziala da. Azkenean denek hartzen dute kutsu berdin, ez, usain bera. Txakan pintxua bezala tabernetan. Katxiz la mar, ire pintxua intzak, katxiz la mar, ez pote ondia eosi eta dana berdina. Xarmeik ez gero, ez da? Hori da. Eta, karo, nik espientza dokat, momenturen batean, gauzak bere ondera bueltatuko diela eta jendeak benetan zerbait desberdina nahi badu, hori da, bai. Bai, guain inbiar da, igual gauza, hola oso bereziak, pixka ja eskaera, ez dakit. Ez dakit nundik harrapatu, baina bai, zuk esaten desuna, azkenian jendeare honei asko behitzen dio, eta orduan horrea tiratzeko, ez da? Bai, eta horretarako ere, nahi grazia egiten dit, hori gauzak argi edo eskatzen ez dakizkien norbaitek nola eskatuko dizkion gauzak makinari. Gui askotan eta honen ditzezkigun, eta nahi dut hau, daukatalako ideia ez dakiz zer intzazu, egiten zuen, eta ez, baina igual pixkat modernoago, edo pixka bat alaiago, edo gaztentzako. A ber, baina zuk ze zenuen buruan, ez? Ez dakit, baina, bueno, egintzazu hori, aldaketak egin. Eta gara, guain makinakin, gauza bera egin dezakete. Makina zoratu, ez delako zoratzen, baina azkenean, doainik denez ez zain inporta... Ja, lau bost aldiz eskatu, 10 aldiz eskatu, bai. Eta, nik usten duzu, guain orduan hori, ja, zuetako lehenoko lan eta talde handi horiek eta, ja, zapusten nahi diala, guztiz zapustu dia, edo badaude arlo batzutan diten. Guztiz, ez, oindik nik suposatzen dut, dirua dokaten enpresek, holako talde potenteak ordainduko dituztela. Hala eta guzti ikusten ditugu, nolako gauzak ari diren probatzen nolako konpainia handiek, ez? Adibidez, Coca-Colak edo olakon batek egin zituen ja adimen artifizialezko spotak eta olako gauzak orduan. Ikusteko dago hendik. Zemuz adaz horrekin? Pues dutakit. Oso ondo. Esan diazu gehiagi ez txikitzeko. Ondo da, hori ingo deuna dago entxe. Gaitu, nik hemen ere agarbituet, hemen eskutzegoela nervioa handi bat, jau xamurra da, eta hori ingo deuna da, Joseba, behitu, jarri hemen txe, ingo deuna da koko olioa bota, bertara. Baina orduan gehiago txikitu nezake? Bota honea goxatzea, bai. Gio ja batzu jateako dugu eta ja batzu jagotako dugu goxatzea ere, bai. Hori jarriko dugu hor, eta imierduna da, ondo goxatu. Handiak nik etxean nuke hau botako. Ez? Hori tipulina da eta xamurra da. Goxatuko da, zula zaion. Ingotena da nik hemen jare bai behitu, medaioi batzuk esaten dan bezala moztuko ditut, horrela xe, jartzeko ja hemen ontzen, eta bitartean ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Ederki. Zehazki jungo gea, piper beltzekoen gana, ikusiko zue, hau egititue errezetak, sare sozialetako, kalian, naturan, leku eharretan, eta gaurrea, zer errezeta indiguen. Goazen ikusi, eta ikastea. Aupa, eguerdien Joseba. Bueno, Dani eta Iker gara, piper beltzeko kideak, eta gaurko honetan salburuan gaude. Ekarriko dizuegu errezeta goxo bat, eta gainera oso erreza. Bueno, gaurko errezeta, sagar garaian gaudenez, sagarra eraman gaudu, eta izango dira txistorraz eta sagarrez beteriko sakutxoak. Bueno, badakizue gure proiektuan saiatzen garela bertako produktuak erabiltzen, sagarrak reinetak dira, txistorra arbizukoa da, eta gazta hau, behi gazta bada biguna oso ondo urtzen dena. Eta badakizuenez, gure errezetetan saiatzen gara beti kutsu ezberdin bat ematen, kasu honetan erabiliko dugu arabiarre den pasta hau sakutxoak egiteko. Kasu honetan erabiliko dugu gantz asko eta gatz asko daukan produktu bat txistorra bezala, eta pixkat neurri jetxiko ditugu sagarraren gozotasunarekin, eta ni uste dut nahiko ondo geratuko direla batera. Bueno, hasiera batean, tripatik aterako dugu txistorra, pixka bat erregoziko dugu eta kenduko diogu gantz soberakina. Bueno, Danik esaten dit pixka bat nola kokatu behar ditudan osagaiak taulan, juten naiz mozten, eta berak eskatzen dizkit plano ezberdinak. Normalean, saiatzen gara plano orokor bat egiten, eta gero gauza txikia mozten ditugunean ere, soinua ere jasotzeko, gauza txikiagoak. Leku ezberdinetan grabatu dugu. Joan gara mendi tontor batera, joan gara hondartzara ere, urtegian ere grabatu dugu, eta Euskal Herriko puntu ezberdinetan ere.
Beti, gure bidaietara karroa eramaten dugu, piperkarroa. Asko errazten dizkigu gauzak, hasiera batean gure bideoak pixka luzeagoak ziren. Saiatzen ginen ingurunea ere gehiago erakusten. Baina ikusi genuen jendeak nahi dituela errezetak. Errezeta errezak, motzak eta etxean egiteko modukoak. Errezeta hauek ASMR erara grabatzen ditugu. ASMR-a da, pixka bat zentzumenetan fijatzea, gehiago soinuetan, normalean ikusten eta entzuten ez ditugun gauzetan fijatzen gara, eta gure bideoak horregatik dira pixka bat ezberdinak. Bueno, dena moztuta daukagu, txistorrari gantza kendu diogu, bai? Ikusten duzuenez, dena daukagu hemen ondo frigintuta, beraz orain gehituko diogu sagarra, eta azkenik egingo ditugu sakutxoak. Urte guzti hauetan zehar, anekdota pilo bat eduki ditugu, gauza pilo bat gertatu zaizkigu, baina bereziki gogoratzen naiz batetaz, joan ginen Otxateko herrira, zaten dutena herri fantasma badela, eta gure su guztiak hasi ziren ez zutela funtzionatzen. Ibili ginen 4 ordu baino gehiago, ostuta, zen neguko egun euritsu bat, beraz gaizki pasatu genuen, baina azkenean errezeta aurrera atera zen. Herri horri buruzko istorio pilo bat entzun ditugu, beraz ez geunden oso eroso bertan sukaldatzen, baina bueno, egia da, dena ondo atera zela, orduan arazorik ez. Hau ondo erregosiko dugu, eta bukatzen dugunean, sakutxoak beteko ditugu, gazta gehituko diogu, eta ja, sakutxoak frigitu eta bukatuko dugu. Bueno, azken finean, proiektua gure hobia da ere, oso lagun ona gara, azkenean hau da gehien gustatzen zaiguna proiektuaz, geratzen gara, egunean jartzen gara gure kontuez, eta gero ondo jaten dugu. Orduan ez dago arazorik hemen. Gure proiektuaren helburua da gure bazterrak erakustea, eta bertako produktuekin errezeta errezak egitea. Hobeto ezagutu duzue jadanik gure proiektua, Hiperbeltz. Espero dugu gure errezeta gustatu izana, eta gogoratu errezeta guztiak eskuragai dituzue gure sare sozialetan. Hon egin! Agur! Agur! Hau pabikote eta ora zuen errezetak olako parajetan, Zeleku beharrak, Ai, ama. Nahe zuenean hemen parajia ez da zuena bezala naturala, baina aldezu etorri eta elkarrekin ehundoko errezeta ingo dugu. Besarkada handi bat, eta aurren arte, gurian jarraitzeko betu tipolina nola idan goxatzen, bertara baratzuria botakoet, jengibria, eta gero tomatia. Eta zuk ikusi dut hor tableta atera dezula, eta... Takit, irrikitan gaude, zugu marrazkin batiteko edo zeo egiteko. Baina tableta, esan dizutenean marrazki egingo zendula, tableta atera ezu, ez tezu ja papela eta boligrafera biltzen? Ez, ja asko zerosoago da, hola, digitalean aitzea, bueno, teknika asko hobetu da, oso organikoa gera daiteke guztia, baina asko zere garbiagoa da. Akatsak eta daudenean, bakizu beti, atzeraka egin dezakezu, ordenagailuan bezala, gero egia da, gero, paperean nabaitzen dela. Askotan, karo, botatzen duzu marra, eta guain desegin. Eta ez dago desegin. Eta, ja, zaila da. Baina adibidez, papelian aizeanian, eta hasierako marra bat borratu nahi bazu, hola, iten dezu gomakin, da, pero hemen hasierako hori borratu nahi bazu, badago borragoma ere bai, no? Badago borragoma ere bai. Hemen daneti daka, Bueno, eta, guain, marrazki bat jarriko zeiten, ze marrazki motak egingo zu edo, ze marrazki... Bakizu komiki zalea zehala, marrazkiola berzia gustatzen zaizkizula, zer motatako marrazki egingo zu guain? Errezeta honekin lotutako zerbait, buratu zait ointxe berstan. Ezagite txerria ingo dugunez, hori, txerritxo bat. Txerritxo bat. Eskate, osagaiekin. Bale, ona. Ekin lana, irrekitan gau eta ikusteko nola egitze zean lanian. Ni hemen jarraituko eta azteko eta behin hemen saltxa jarriko jengibre eta tomatekin, eta gero ingo dutena arroza martxan jarri. Eta gero geratuko zaigu, hori prehitzia eta hori salteatzia arrozai gehitzeko. Bago, txerrikitxarraka. A ber. Hori zera, txerrian burua, tripa eta hankak. Ona, raimierriko bain, Joseba, hemen. Bueno, eta, Joseba, guain zure marrazkila, komikilak eta historia hauek, nun alditugu topatu? Nun ikusten dira? Leno, igual enpresa horrekin itezen unian lanian, iragarkitan, eta holako baina gaur egun? Gaur egun, dauzkatain bate kolaborazioa finkoak,
Adibidez, hilean behin prentxan, gara egunkariaren gaur 8 gehigarrian, hori hilabetean behin haitzen naiz. Gero noiz benka baitut ere, hori guain pasaden uda hontan, garan ere abuztuko eguneroko tirekin izan dut, berrian udako errelatoen saila ere ilustratu, eta hola, bai, gehien bat prentxan, eta gero Sabiroin, eta hola, bai, eta badakazu zure ere. Badakazu zure webgune bat non txintxilikatzen dituzun lan hori guztiak eta dana? Bai. Edo aparteko lanak izaten dira zure webgunean ikusten ditugu. Ez, ikusten dira olakoak, eta gero egiten ditudan beste batzuk. Mira, lehen esan diseinua utzi nuela, baina ez da guztiz egila. Adibidez, guainik liburuak maketatzen jarraitzen dut. Hori oso gustoko dudan zerbait delako. Bueno, eta adibidez iten dituzun tira hoien edo komiki hoien marrazkia, baina historiak ebai zuk asmatutakoak dira, o zuk idatzitakoak dira? Bai, prentxan egiten dudan guztia, direnak txisteak edo tirak eta olakoak, bai, horiek nik asmatzen ditut. Egia, ze kostatzen zaizu gehiago? Marrazkia itia edo txistea asmatzia? Buah, txistea dudarik gabe. Bai, argina nahi ditu. Egunerokoan haitzen dien, egileak, nire errespetu guztia daukate. Bai, zendei tokatzen zaidanean, guain adibidez hori udane haitxu nahi zen bezala. Goizetik hasita, hori eguneroko prentsa ikusi, ze gertatu den, zer ez dakit zer, sartzen zara, eta egunerokoa izan dare, gerta daitekena da, guain sare sozialetan milioika buru daudenean pentsatzen, zuke buruatu zaizun txistea egiten bilaketa bat eta norbaitek egin du. Katxisla, omar, Bai. Eta hori ja, terriblea da. Bueno, Joseba, hemen indetena da baitu, olio pixkaten indetena lau vuelta man arrozai, salda botaet, eta kanela gero botatzen diot. Kanela hasieran botatzen bazu, erre daiteke. Eta erretzen bada, izorratu iten da, Horun hemen guain bai, kanela bildurri gabe. Bai, fundamentuakin, hola. Emango arrozez nian itxura. Hola, bai, ematen du, ez da gozua, baina kanela zaporia etortze zaigunean, azkenean emateu arrozez nea igala hartzen. Bueno, ingotena da guain hemen. Hau ondo iteko, 5 minutu askarrian, gio 5 minutu lasaiago, eta azkenengo 5 minutu berrio egurra mango jot. Ura sobera emalin baka, ez dago kuidukan, iragatzeko deu, eta listo. Emere bain behardetena da martorria bota, eta alde baten utzi, gero birrintzeko, koko eta gurinekain. Vale, bagoaz txerreke txarraka. Ondo. Bueno, eta ordun zuk esan desuna leno, ez da? Zuri gustatzen zitzaizun marrazkiak itia, marrazkitaz goxatzia, eta lortu dezu, ez da? Bueno, bai, momentuz ezin kejatu. Eta ez da gutxi azkenean mundu komplikatua da. Bai, lehiako horra da, eta azkenean, soldata bat ateatzeko monigote asko egin behar dira. Ja. Zenbat ordu egotezea lanian adibidez, zenbat ordu komiki bat iten. Azkenean, segun ze komikik oso kurrauta daude, lan asko ematen dute, ez da? Bai. Baina, karo, horiek oso kurrauta daudenak, normalean, karo, oso finkotuta dauden profesionalek egiten dituzte. Oso ongi ordainuta daude. Denborakin, lasai. Denborakin, eta beste batzuk, normalean lehenengo obrak eta dienak, izaten dira oso kurratuak, eta esaten duzun bezala, badute oso maila tekniko altua, ez? Epa. Ze ona, zein dezu aurrena xerri bro bezala, neurrik eta rapatzeko eta guain daizea, gainetik lanian, ez da? Bai. Gaina honen eskuakin ez dezu zikintzen, hola ditzen mazu, ez da? Ez, hori da. Ez da zikintzen, ez duzu papera... Barrez aide txerri hoi, Ai, ama. Ona. Hau erzuan hasiko parrez, Honek. Katxiz la mar. Bueno, hemen ikusiko zuen, hau geho birrintzeko, ja, listo da, behitu ze itxura dakan, jengirbe, hor dakaure bai, ja, tipula, baratzurila, hemen ingo deuna da, martorria bota, koko esnia bota, eta gurina bota. Eta hau ingo deuna da geho birrindu, eta listo ukiko deu, hau prejitzen deunean, bertara botatzeko. Eta esan deun bezalare bai, botako jotena da hemen, behitu, hemen dakan, mejunge hau jogurrakin zapore harramango diona, haure bai barruan sartuko dut.
Hola, pixkat, pasatu gabe. Zeratik angero prejitzen deunean bere zapore bai eukiko. Vale, hori listo. Eta esan dizuten bezala hemen ez dala zikintzen, eta esan dizula gauza berrikuntza asko etorri diala. Zuri ez dizu nostalgia pixkaten baten papela eta xotakin hor da lapitzakin ibiltzeko, eh? Bai. Eta batutan, gustuz bada ere, egiten dituzolakoak. Eta noiz hartzen dezu denbora horrekin niteko, bai papelakin hartu eta lasa eta lehenoko moduan niteko? Oso gutxi, baina askotan, gertatzen dena ere, egiten ditugu igual biltzen gara marrazkilari batzuk, egiten du igual saio bereziren bat hola publikoaren aurrean, batzutan batzuk gaitzen dira igual bertsolariekin, eta hola, eta orduan hor oso polita izaten da, horako pizarra batean, ez, zuzenean aitzea, hor bai ez dagoela sarerik, ez dago ez da borragomarik ere, ez? Hori, rotula gailu batekin, ateratzen denakin, moldatu behar. Eta hori oso polita da. Eta hori esan dezun bezala, adibidez, gaur egun nahi modan daudela, eta honea etorri dela gaztetxo batzuk eta gora ere bai, adibidez, paet batian edo tren batian edo grafitik eta holako gauzeke bai guztaiz eskizuitia. Ez. Hori zer da, beste nivel bateko de borrotxa gorda esatea nago, ez da zertan, ez da? Beste arte bada, ez da? Kristo movida da, bai. Baina espraiak indagoela ibilizean ez noizola pintaden bat iten? Ez, azkenean... Pintada, marrazki politen izena bat. beste... Ez izen hori beste rollo batetik ator, parranda batetik, eta bueno. Karo. Rindu, Nola, zure ez izen hori, igual basekan pixkat, kaleko pintura ginen, ez da? Garai batean, geunden kuadrilla bat, denek zeukaten alako mote edo ez izena, izan ezik. Eta hori, parranda baten ondoren tontakari baten gatik, ala jarri ziaten. Eta gero, egia da grazien zidala, eta esan, hola sinatuko ditute marrazkiak. Baina ez daka hola historio. Eta guztia ze izan zea, autodidakta izan zea, edo nunik hasi dezu arte hau, edo zu gutxi, kaso gutxi tezinen handere nioa eta biltzezinan beti marrazkik iten liburuen eskinetan. Hola baita. Liburuen eskinetan asko marraztu dut. Baina egia da, galdera ez dela noiz edo nola hasi nintzen marrazten. Baina igual arte derrak ikasi dituzu edo... Kontua da, beste... Madrilgo marrazkilari handi batek esan duen bezala, Puño, izendako batek, berak galdetzen du, noiz utzi zenioten besteak marrazteari. Ja, arrazoitek. Zenek ez di marrazko hemen, Txikitan denek marrazten dugu. Bai. Baina gero, hori, urteak pasa ala, beste interes batzuk sartzen dira, beste afizio batzuk, eta galtzen joaten da. Baina, batzuk... Arrazoi dezu, bai. Eutsi izan diogu urten bueltan, eta... A ver. Eta... A ver, nola dazkak hemen, zer dia horiek? Horiek pintzelak. Bale, loditasunak eta... Bai, pintzelak, mota desberdinetakoak. Eta esaten izuen azkenean oso gauza organikoa egin daiteke. Izion, ahi. Marrastu, gero zikindu, ezela, ez da? Bai. Danetik handaka. Bai, da pasada bat. Hau, adibidez, zer da, paint hori erabiltzen den hori alteko, baina profesionalentzako edo zer da, Bai, antzeko izango da, nik paint ez dut sekulan erabili, igual hau izan dudalako, baina bai, suposatzen du baietz. Eta lapitzak baduka bere... Lapitz hori ez da inoiz gastatzen, erosi zenuten tableta lapitz berdina da, edo aldatzen jutezea, o testura desberdina broma dirudi, baina punta gastatzen da. Bai, gasta egiten da, Aldatu bat zaio ere. Eta testura desberdina eukiko diture bai hasiera edo gastatzen doan enian ja zapalago hola edo. Bai. Baina, guain hori gehiago zapaldu, gehiago margotzen du, suabeago egin gutxiago. Ona, edo dotoria iten nahi zen. Bueno, lagunak, hemen ningo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gea, ikusi zu hemen saltxa gero azpizuna bertan sartzeko prestatuta gaula, prejituko dugu, bertan sartu, arrozai, guen emango jot, azkenengo 5 minutuak, eur pixa, eta gero, 10 minutu reposotxo, eta ja eukiko dugu listo, hoi salteatuta gero, elkartzeko. Eta ingo deuna da, hau, behin egurrian dakatela, erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Ederki. Lekua ditzen da, erretrogusto ez mio, eta ea gaurkoan ze prestatu guen. Guazen bertara, guantxe gaude bueltan. Eguerdion, ni Mikel naiz, ongitorriak Sarrigurrengo herrira, eta gaurkoan erretrogusto ez mio ikusiko duzue. El retro orain dela 9 urte ireki genuen,
baina aldez aurretik dastaketa klub bat egin genuen, ardoak eta garagardoak edaten genituen, eta azkenean pentsatu genuen ideione izango zela denda bat irekitzea. Hori egiteko taberna bat egin behar genuen, eta horrela jaio zen Retro. Esaten dugu, ongi jaten den leku bat, baina hobeto edaten den leku bat dela. Izena dator dastaketa klub horretik, pizkat joko bat zen, Retro Gusto es mio. Hasieran izena proposa iruditu zitzaigun, baina oso luzea da, eta jendeak el retro ditzen dio, eta orduan orain el retro ditzen diogu, eta pizkat irudia aldatu dugu, baina, bueno, el retro gusto es mio, guztiak balio dute, Gure eskantza edarietan oso zabala da, 300 eta 400 erreferentzia artean gabiltza, ardo eta garagardoen artean, sartzen duguna, hemengo hau da, el retro, eta IPA estiloko garagardoa da, lupulo asko daukana, usain oso berezia, eta, guri asko gustatzen zaiguna. Hasiera batean, taberna eta denda zen egin behar genuena, eta sukalde aldea pizkat alde batera utzi genuen, baina orain dela 3-4 urte, hasi ginen sukaldea gehiago lantzen, berritu genuen, eta orain bai dakagu kontutan jatetxearen alde hori. Pentsatu genuen karta berezi bat egitea, eta onelako hau egin genuen. Kromo album bat da, eta bertan egiten ditugun platerren kromoak oparitzen ditugu, eta orduan jendea karta etxera eramaten du, eta hona etortzen direnean bere kolekzioa osatzen dute. Pandilla basuran inspiratu ginen, eta horregatik dira horrelako izen bereziak gure triture, asirito pollo frito, eta horrelakoak. Proiektua ezagututa gero, goazen kartan dagoen plater bat egitera. Oraingoan natxo kotxinitak egingo ditugu, eta horretarako hemengo osagaiak erabiliko ditugu. Erabiltzen dugun haragia da txerri solomoa edo txerriaren burualdea. Mexikar errezeta hau, Mexikoko osagai batzuk erabili behar ditu. Atxiotea, txipotle, pimienta beltza, kanela, eta nahasi ahal izateko garrantzitsua da baita ere ozpina erabiltzea, olioa, laranja zukua, jasko salda eta txerri gantza. Pibil egiteko, hemengo espeziak nahasi behar ditugu, lapiko batean jarri, berotu. Ireki genuenean, bibezerok esan ziguten, bibezerok beti Mexikon bizi izan direnak, esan ziguten, zergatik ez dituzue Mexikoko platerrak egiten. Oso errezak direla eta oso onak daude. Eta, horrela hasi ginen guakamolea egiten. Eta gero, Halloweenen guk egiten dugu Dia de Muertos festa bat, Mexikoko influentzia handiarekin, eta orduan hasi ginen Mexikoko platerrak egiten. Egun baterako, baina gero pizkanaka asko gustatu zuten eta geratu ziren. Orain espezien nasketa prestatuta daukagu eta orain haragiarekin jarriko dugu, gero haragia estaliko dugu eta temperatura basuan 15 ordu utziko dugu. Eta bestalde, totopoak prestatuko ditugu, frigituko ditugu. Behin totopoak ditugunean, kotxinta behar dugu, eta hau atzego egin nuen 16-17 orduz egon behar delako beroan, eta ez dugu denborarik. Orduan, hau atzokoa, totopoetan gazta pizka jarri, eta labean sartu, eta bitartean kotxinita berotu. Jarriko dugu totopoa gaztarekin, haragia gainean, piko de gallo pizka bat, gure saltza sekretoa, eta cilantro pizka gainetik. Hemen geratzen naiz, gure natxos eta gure garagardoaz disfrutatzen, etorri nahi duzunean el retro gustora, eta, agur, Joseba. Hau, pa Mikel, kotxinita pibil eta Mexikoko errezeta. Ai, ama, zeunak dian. Egia esan nik eta gehiago gustatzen izkite bai, eta bertatik pasatu beharko naiz goxatzea. Muxu handio bezarkadak eta jarraitu horrela. Gu gurian jarraitzeko, behitu hemen, arroza ia, inda dakao, behitu. Ingotena da iragatzi, uretatik pixka pasa,
Hemen salteatuko ditugu barazki, garmendolak eta mazpaxak eta ziapia, eta gero dena elkarrekin salteatuko dugu. Bale, hori alde batetik, eta bestetik bai sartagi bat behar dut, gure solomio martxan jartzeko. Eta tokaio, Joseba, ez da gelditu, Ez da gelditu, eta hemen gauza celebre eta polita egiten ari zean. Ona, oso ona. Adibidezuk hauek, nola da zure, ikusten dezunean marrazia jendea nola daki zuria dela, nola identifikatzen zure ikutuak zeintzuk izaten dira? Ez dakit, nik horrekin nahiko komplexua daukat. Azkenean, egiten ditut ongi pasatzeko, eta gustatzen zait hori bakoitzarekin gauza berriak eta desberdinak probatzea, ez? Orduan, ez dakit nik oso argi ikusten den askotan nire akauta diren edo ez. Eta zeintzuk izan dira zure erreferentiak ontan? Ikusten dituen ez dakit komikigileak eta guandikan jarraitzen dutenak erreferentiak izango dianak zuretzako ere bai? Karo, bai, txikitan, hemen egualdian behintzate gehienak bezala, bakizu, Mortadelo eta hauekin hasi ginen haiek kopiatzen, gero ja sartuko ziren Tintin, eta Asterix, Lucky Luke, olakoak. Wall-E komiki bada denaz? Donde está Wall-E? Hori komiki, zer da hori? O entretenitzeko da hori? Ez, kolas bat da, baina, badu ere bere. Baina horrek badirudi ez, baina bere narratiba ere badauka, ze azkenan estena hoietan, zoro hoietan, gauza asko gertatzen dira, Asko, ikierri, ja da. Bai, hogeita margada ikustezu, eta beste zerbait berria ikustezu. Hori da. Horre da, kaxarna, bai. Bai. Ona. Bueno, hemen txe, botako deuna da, tipulina, pixak gehiena biardula salteatzeko, gero behar deuna da, vuelta eta vuelta arroza eman, eta gainuntzeko osagaiak bai botatzen jungo, baina arroza hemen botako deu, eta hemen azpizuna ingo deu, txirrikitxarra. Ederki, eskerrak zu zauden, nik ez ditut bate... Bagoitza berian, goxatzen nahi naiz, hori ikusten, goxatzen nahi naiz. Ona. Zera, koko bat, tomatia, eta xorro zer da? Hau, jogurra. Jogurru potia, bale, ona. Indezu errezetak daraman ia guztia, Bai, pixkat. Eta, Joseba, gaur egun komikigileen mordoa daudela, zeintzuk dira zuretzako erreferentiak? Gehien bat gertukoak. Guain irakurtzen dituan komiki gehienak inguruko lagunenak izaten dira. Bizek gertatzen den. Hemen prekaritateak oaindik agintzen duela. Eta komikiak nahi aina erosteak, horrek aurrekontu potentea eskatzen du. Orduan, mugatzen naiz pixkat, lagunen eta ingurukoen komikiak erosten, laguntzeko, eta gustorazko egiten du gainea. Baina, hori, Asisko bat, edo Alex Orbe bat, Zaldieroak, Agustin Ferrer, Iruñeko artista potente bat. Horiek ja gaina, liburuak atratzen dituztela noizan behin, eta orduan horiei bai egiten ditu, jarraipen zuzena. Gero asko, geratzen zaizkit erosi gabe, nahiko nituzkenak. Igual David Rubin batek etengabe ateratzen ditu komikiak, baina, claro. Eta danak ezin zure ganatu, ez da? Hoi da. Orduan, moldatu behar. Vale. Eta, adibidez, zure egun libretan, guain hemen tente zaude, lanian. Tenteka iteituzu, normalian esita zaude, zure leku berezi batean. Jutezea naturara eta naturan iteituzu hauek zukaldean indiguen bezala. Udakoak bai, askotan naturan egin jut. Bai, Hoi bai, karo, familiakin oporretan joan ez dakin noa, eta, hori hemen berdut, nirekin, horretarako ere oso erosoa da. Eta hor gehiago inspiratzea gehiago zure egunian? Ez dakit, igual kalean gehiago. Bai, Bai, ez dakit igual da, txip aldaketa hori ez, eszenatokia aldatzen delako ere. Egarrazpizuna indiuna gaur, Xamurra daude, vuelta eta vuelta. Gio bakizu, hau jendiei batzuk gehiago inda gustatzen jo, besti gutxi inda, nahi nahiko gutxi inda gustatzen. Eta ingo dugu, vuelta eta vuelta, eta gero goxatu. Zei txura eta zeu zei dauden hemen, Zoragarria, berezia indego. Hola, espezia salia zea, adibes hor janari mexikarra eta ikusi duna eta holako keba gustatzen ezkizu, Bai. Eta gaina holakotan, mexikarrak, indiarrak eta holakoekin, sufritzera joaten naiz. Bai.
bota Pikante pikantea, zabia, ezta? bai. Ona. Bai. Eta zuri etxian, esan dezula gustatzen zaizula hor noiz behin kaseo zeitia, bueno, gustatzen zaizula etxeko sukaldia, zein da zure errezeta erreginak etxian iteituzunak? Haragi erreak Bai? eta arroza. Bai, Bai. Hoiek esaten Eta haragi herria dute, publikoak esaten du, itxuran geratzen dira. Ondo ateatzen zaizula. Eta haragi herriak deitze diozunean, zer deitze diozu? Osea, parrillagan erreta o laben erreta? Sí, claro. Laben erreta. Ez da, Etxean ez. Etxean labian erreta. Etxean hori, labian. Vale. Bai, baina hori holako txerri saieskiak, egunen batean igual denbora baldin badago, arkume edo antxume, izter bat. Ze gauza ona. Eta, badakite bai, animazio lanak indakoa zehala, ez da? Bai, animazioan ere aritu izan nintzen, duela urte asko. Telebistarako olako klipe laburrak eta egite. Gehien bat, Bartzelonan ikasten eta bizitzen egon nintzen boladan. Produktora batekin aritzen ginen, lanean ere ari nintzelako. Eta TV3, Kanal 9, eta baita Katalanentzako. Bai. Eta, Bai. gustora, animazioak bere lana da, baina lan asko daka, ez da? Animazioak hor, inberdia marrazki asko, baina asko, ez da? Esan dezun bloke txiki hori egiteko, zenba marrazki merezun minutu bat iteko? Asko. Eta orduan egiten ziren, Banan. Bai, ez guaingo hori teknikarekin. Hain naiz, 85 edo 84an, nolakon batean izango zen. 85an esan dezu? Bai, duela 30 urte. 85 orduan. Bai, hori da, 85, bai. Ze 85an ni jaio nintzen, eta 40 dazkat, horregatik harrapatu eta horrenengoan, Ez, orduan hori baziren, programa informatikoak eta horzan daitzeko, eta errazten zuten, baina ez da guain bezala. Ez zeuden olako arkatzak ez dare, eta egin Claro, bestela iten dezu izoztu eta gauza bat aldatu, eta azkenean iten dezu animazioa asko erresago, ez da? Baina, haiek oso simpleak ziren taula, baina bai. Eta gero, gustatu izan zaite mantentzea orduan guain dike, noizean baina egiten dut olako zea laburren bat, igual kolektiboren batek eskatuta, edo olako kapritxoak, ez? Bueno, marrazkia bukatuta? Ez dakit, ba. Hori, noiz ematen dezu bukatutat marrazki bat? Ezkenean beti alda detailetxua, beti alda, zerbait kendu, beti, bai. Bai, eta hori, argitaratuta gero esaten duzu, jo. Mekatxi lama, zeratik utzi nun hau, zeratik bestien nun, ez da? Bai. Zeratik nion gehitu hau. Bai, askotan, igual da denbora, EPA entregatzeko, zakitzer, baina gero, Guri pasatzen zaigu ere bai, pasatzen zaigu ere bai. Hemen, esan? Ez, honek adibidez, hori, itxura potentea duela. Baina adibidezako genuen gehitu arrautza prejitu bat, pasakatea, bestia hain, taka, azkenean ere, ez da bukatzen. Nahi eskio ez da bukatzen, Joseba. Bueno, hemen txingo deuna da platera eratu. Hemen, plater eder bat. Hau bai artea. Zua, itxalduko ditut. Bueno, eta hemen txori txiki bate kontatu ite bai, ezkemen danetik handakio, Joseba. Badakite bai, banda baten edo talde baten jotzen zendula, ez da? Bueno, hori bai, duela urteak. Utzita zaude, guztiz? Gazte ginen eta, hausazten ginen gauzak egiten. Ona. Eta ze jotzen zen duten, ze talde, ze musika mota? Bueno, hori, gazteago ginen eta lako, punk, rock talde bat genuen, talde bat, lagun batzuen artean. Eta nik hortan, pixka bat abestu eta harmonika gaizki jotzen duen ere. Pentsa, talde punk bat, hori harmonikarekin. Ai, ama. Ikustekoa zen. Eta, Joseba, nola izena zuen taldeak? Banda Batxoki. Baina hori zera, tributo banda basoki hori italianuan bertsioa edo? Ez. Vale. Ezen, izenak bai, hartzen zuen, txantxa egiten zuen horrekin, baina ez ginen tributo talde bat, ez genituen bertsioak eta egiten. Egia da, askotan konfunditu izan gintuztela
beraiekin. Bai, Ez dakit nongo jaietako txosnetan eta iragarri. Eta gaitalianua, gantzai. Eta gero, agertzen ginen gu. Bueno, Eta akabo. Eta? Akabo. Ba, ondo pasako zuen, bai, seguru hobeto. Bai. Bueno, launak, hemen gaurko errezeta. Iopa, asota. Jo, lasai. Hau ez da, bai, gastatzela, gorde ondo. Beitu, gaurko errezeta eta gaurko marrazkila. Zik gauza dotoria indun Josebak. Nagusi, eskerrik asko. Zuei. Hau nola jartzen da horrela, ber? A ver, ez Aldeu jarri horrela, ez da? Izango duen, igual hola, aguantatzen duen. A ber, horrela. Eskerrik asko zuei horretatik, eta Joseba jarraitu goxatzen. Plazerrik da. Jarraitu piztinatik atea gabe aldan neurrian, eta gu aldeu neurrian ebai hemen jarraituko du koxinatzen. Agur lagunak. Agur.